emango, ezta? Koktel bat hartu dut, baina alkohol gutxirekin. Ni peio lobet naiz. Zer moduz? Ni ondo. Hau, elefante bat da. Eta elefantek sortea dakartzela diote. Eta uste dut ez naizela berriro itzuliko. Aholku bat emango dizut nahi zabe. Zoaz edo hau gezki bukatuko da. Zazu pakean! Hemen dago. Zure errua da! Hainengoen ukituta, ezin izan ezela etxera joan. Zer esan nahi du galdeketa honek?